dira 500 urte Amaiurko gudatik, eta hain zuzen efemeride hori edo urteurren hori hartu dugu aitzaki bezala aurtengoa berri eguna ospatzeko, baina erronka da urteurren hori aurrera begira kokatzea, ez? Dena den horretarako ariketa hori egiteko ezinbestekoa da atzera begiratzea eta historiatik irakaspen batzuk ateratzen saiatzea edo, eta horregatik etorri da gaur Amaiurrera, gazteloaren oinetara, eta hori pixkat atzera begira hasiko dugu, ez? Oso ondi. Hola, orokorrenetik hasita, baina guda horrek zer suposatu zuen, ze testuingurutan kokatzen zen guda hori? Bai, bueno, pues, kokatu egiten da Espainia eta Frantziaren arteko gerran, biek eratu nahi dute estadu moderno, absolutista edo deitzen dena, eta talka horretan harrapatu zuten Nafarroa erdian. Nafarroa momentu horretan 800 urteko estadua da, ezta? Eta estadu kontsolidatua da, badu bere barne eta bere kanpo politika, eta aurrera jarritzeko posibilitate guztiekin, baina topatu zuen Fernando Katolikoaren irudia, nunbait historialariek esaten zuten moduan, obsesionatua zegoela Nafarroarekin, Nafarroa maitzearekin. Eta horren ondoren zer? Bueno, pues horren ondoren 1512 hamarkadetan zehar etengabeko provokazioak mugetan egin eta gero inbaditu egin zuten, eta horrek ireki zuen 18 urteko gerra latza. Nun behin eta berriro Nafarrek berreskuratu nahi izan zuten haien independentzia. Azken momentuko gudua edo da Amaiurkoa. Nun hemen ja itxaropenak amaitu ziren. Beti esaten da, Nafarroaren historiak bat dituela bi mito edo bi une, bata da fundazionala, Orreagako bataia, eta terminala edo izango zen Amaiurkoa. Noski, Nafarroaren historiak jarraitu zuen eta Amaiurreko pasarte hau gertatu eta gero oraindik ere Don Ibane Garazin, da Hondarribian, da beste eszenatoki batzu egon ziren, baina dudari gabe hau izan zen simbolikoena. Hau izango litzateke gutxi gora bera gure El Alamo, amerikanoek esango zuten moduan. Eta irudikatzen jartzeko guda horretan ze jendek parte hartu zuen, ez? Nafarrek nortzuk ziren nafarroiek? Bueno, batez ere hemen Amaiurren egon zen denetatik, egon ziren nobleak, batez ere noblezia txikiko pertsonak, eta egon ziren baita ere nekazariak eta jende artisauak eta jende oso arrunta. Oso gazteak ziren, Jaime Belaz, Medrano, famatua eta esperientzia duna zen, bakarra gainerako guztiak 20 urte ingurukoak ziren, haien artean gaur egungo ikuspuntutik famatuena dudari gabe Xabierko San Frantziskoren anai nagusia, Miguel Jatxu, eta hortik aurrera antzeko pertsonak. Bitxia da, askotan esaten da Nafarroaren konkista izan zela Beamondarren eta Agramondarren arteko gudaren ondorioa hemen Amaiurren honen barruan egon ziren Beamondarrak eta Agramondarrak. Bietatik, adibidez Beamondarrak ziren Mauleondarrak, baina momentu horretan Nafarroaren independentziaren alde haiek ere burrukatu zuten. Hori, justo galdetu behar nizun hori, jende honek Nafarroaren independentziaren alde borrokatzen zuen, ezta? Hori zen lotura. Bai, dudari gabe gainera, eta haien artean gurutzatu zituzten eskutitzetan batzuk kontserbatu dira, eta argi eta garbi gelditzen da badagoela asmo konkretu bat, ez? Hau da Nafarroa, haien aberria da Nafarroa, eta haiek ez zuten ezagutu, baina beste momentu batetan urte berean Gaztelan, Pedro Marizkala preso hartuta esaten ari zitzaion Carlos Bosgarrenari ezintzela bere zerbitzuan jarri bera etzelako Espainiarra. Horrela jarri zuen literalki. Neu naiz Espainiarra eta beraz ezin naiz zure zerbitzuan jarri. Eta hori zen dudari gabe gainera hemen zeuden 200 nafarroiek zuten sentimendua. Eta gero ondorioak zein izan ziren galera horrek zer aldaketa suposatu zituen gero? Herritarren bizitzetan eta Amaiurrera iristen da gerra galdu eta gero. Nafarroa konkistatu egin zen 1512,
eta ondorioz, edo horren ondoren, egon ziren saiakera ezberdinak erresuma berreskuratzeko, ez? 1512, 1516 eta 1521. 1521ko saiakera izan zen fuerteena, baina noaingo bataian, pasaden ekainaren 30ean ospatu, gogoratu genuen data hori, hor galdu egin zen eta horrekin batera itxaropen guztiak. Orduan, Amaiur bada, erderaz esaten den bezala, kijotada bat. Ez, 200 pertsona, guztiak nafarrak, hemen sartu ziren eta erabaki zuten, azken erresistentzia gunea ezarriko zutela, naiz eta jakin, bazekiten, etzela deus egitekorik, 200 pertsona, hemen gazteru txikita ziztrin batean, ezingo zutela deus lortu, ez. Orduan, hori oso garbi izan zuten baita ere Espainiarrek gaztelua konkistatu eta gero dena lehertu zutelako. Ez gelditzeko inolako zerarik. Geroago, lehen esaten izuena, beste eszenatoki batzuk egon ziren, adibidez, Donibane Garaziko setioan, beste 200 nafar hil ziren barruan, eta Hondarribian baita ere, eta hemendik iez egindako batzu, gero han Hondarribian egon ziren ere. Beraz, bazegoen burruka bat, haiek bazekiten zeren alde burrukatzen ari ziren, eta hoize baietz herri kontzientzia, nolabaiteko herri kontzientzia bazutela, hori ez dago zalantza izpirik ere. Eta horren ondoren, gertakari horren ondoren herri kontzientzia hori nola gelditzen da? Horren ondoren, Nafarroaren patua aldatzeko saiakerak egongo dira begiratzen badugu horrela orokorrean historian, noizbehinka, sortzen da berriro horrelako txispa, nolabaiteko independentzia berreskuratzeko. Badakigu, adibidez, 1648an konspirazio bat egontzela Nafarroaren independentzia berreskuratzeko, aprobetxatuz Portugalen eta Katalunian ere beste inbeste egiten ari zirela. Eta hor egon ziren atxilotuak eta baita ere eraildakoak. Eta gero noski, karlistadetan ere egon zen horrelako zerbait. Esaten dute momenturen batetan, karlistak ziren militar ospetsuek proposatu zutela Nafarroaren independentzia berriro berreskuratzea. Ikusten dut hori beti egon dela historian zehar, askotan azpitik, eta gero noski ja 19. mendetik aurrera berriro ateratzen da indar askorekin, hori bezala. Igual pixkat izten juteko azkeneko galdera edo irakaspenak baita ere garaiko testuingurua, baina gehiago kulturala, linguistikoa, zer suposatu zuen erorketa edo galera honek eta garaian ze kontzientzia zegoen euskal kulturarekiko, ondorenera ze eraso gehiago jasan zituen, pixkat? Ondorioak oso latzak izan ziren. Pentsa, momentu hartar arte, Nafarroa estadua zela, solventea, eta bazuen bere papera munduan, Europan, eta momentu horretatik aurrera bilakatu zen imperio baten periferia. Eta ez zuen bestelako garrantzirik izan, Iruñan bertan ikusten da. Eraiki zen azken, eraikina Europar mailakoa edo izan zen katedrala, justo independentzia galduta baino lehen, eta gero ja bakarrik gotorlekuak eta arresiak eta bazelako plaza militarra, Orduan horixe izan zuela ondorio latza. Gainera, Espainia momentu horretan estado absolutista zen. Nafarroak hartua zuen bidea zen berpizkunderantz. Eta ja Nafarroako azken erregeak dira humanista batzuk. Bianako printzea, Juan Albret, eta horiek, Katalina, Foizkoa, baita horiek dira pertsona humanistak. Askotan esaten da, Shakespearek esan zuela, bere artelan, bere teatro antzerkilan batean, esan zuela Nafarroa izango zela munduaren, miragarria edo. Eta hori bakarrik esan zuen Benafarroari buruz. Nafarroa garaia da guztiz galdua zegoelako. Nik uste dut horretatik, ikusi dezakegu Nafarroa ze izan ahaltzen eta zer bilakatu zen. Noski, gainera horren atzetik etorri zen sekulako zapalketa mendeetan zehar, adibidez euskararen kontra egindako borroka. Benafarroan, Nafarroako erreginak lehen katezismo eta lehen liburuak euskaraz bultzatzen zituen bitartean, hemen debekatu
egiten zen. Beraz, horixe, suposatu zuela ondorio latza, ez? Azken finean, Nafarroa izan zen, Euskaldunen artean izandako proiektu politikorik hoberena eta arrakastatsuena, 8 mendez irauntzuen proiektua, eta hori noski oso importantea da. Azken finean, eta nahiz eta topikoa izan, baina beti esaten da, guk ezagutu behar dugu iragana oraina, ulertzeko, eta batez ere geroa eraiki ahal izateko. Eta igual bukatzeko esaten ari zeran horretatik ez da lotura eginda oraingoarekin eta aurtengo aberri eguneko ospakizun horrekin, ez? Borroka horretatik eta proiektu politiko horretatik zer da gaurkotasuna eukitzen jarraitzen duna eta zergatik aberri eguna? Pues nik uste oraingo 21. mende hasiera honetan inoiz baino garbiago dugula nondik gatozen eta ondorioz noruntz jo behar dugun baita ere. Eta horretarako noski 1512, 1522 urtek asko irakatsi ziguten. Hemen gaude, ez da kasualitatea, Amaiurren, egunero dozenaka pertsona etortzen dira ona hau ezagutu ahal izateko eta mezua oso garbia da, hor jartzen duena, ez betiko argia pertsona horiei. Amaiurren gaude, lehen aritu gara pixka bat Amaiurko gudaren urteurren horretaz eta gehiago ikuspegi historiko batetik, ez? Atzera begira, baina esaten genuen hain zuzen ariketa hori garrantzitsua dela bereziki aurrera begira jartzeko. Eta nik uste dut zalantzan ezin dela jarri olako egunek eta horrelako simboloek jarraitzen dutela funtzio bat betetzen, ez? Kontua da asmatzea funtzio horrekin eta pixka bat egunerokotasuna ematea hain zarrak izan daitezken simbolo, iruditegi eta aldarrikapen horiei. Eta pixka bat, igual, aberri egunera ekarrita, buelta bat ematea ere gure abertzaletasunari, ez? Euskal abertzaletasunari nabaria da badituela elementu batzuk oso tradizionalak eta gainera ez diegunak uko egin nahi, baina aldi berean ze garrantzitsua den elementu horiek eta gure abertzaletasuna oro har mantentzea mugimenduan etengabe eta berritzen joatea pixkat identitate hori, ez? Bai, bizirik dagoen zerbait eta beti bizirik mantendu den zerbait. Momentu batzuetan indar gehiagorekin, beste batzuetan gutxiagorekin. Baina argi dagoena da, hau bezalako simboloak hasi argumentuari buelta eman aldiogu, ez? Zergatik gure historia ofizialak izkutatu nahi izan ditu simbolo hauek hamarkadetan zehar, ezta? Horren erantzunean, ez dago baitere gure argudioa hau mai gainean jartzeko. Amaiur, Noain, gure historiako mugarri guztiak izkutatu dituzte asmo batekin. Eta orain, horiek onartu behar ditugu, gure historia onartu behar dugu bere argi eta bere itzalekin. Herri bat gara, herri bizirik dagoen herria gara, baina noski baita ere baditugu gure simboloak. Horiek oso importanteak dira baita ere, hori lehen esaten genuena, gure oraina ere ulertzeko, zer garen ulertzeko, eta nola iritsi garen izatera garena ulertzeko, eta hori oso importantea da. Bai, eta nik uste justo horregatik dira importantea, ez? Ukatuak izan dira zerbaitegatik eta badira erresistentzia eta borroka baten simbolo eta guk esan dezakeguna da 500 urte eta gero hemen gaude Euskaldun eta abertzale, ez? Eta hori horregatik bakarrik
gaurkotasuna dute, garrantzia dute horrelako simboloek. Erronka zein da? Beste simbolo batzuk, beste efemeride batzuk, beste ideia eta elementu batzuk ere joan behar gerala asmatzen eta mahai gaineratzen, eta nik uste gainera hortan ari gerala, Baina pixka bat bi plano horiek uztartzen jakitean dago agian erronka, ez? Efemeride berriak eta hori, nik uste baditugula. Efemerideak eta erresistentziak baita ere, ez? Ze historia honen azpian, orainaren azpian bezala, azken finean gaurkoa da hemendik 200 urtetara historia izango dena, ez mugarri handi horien azpian badaude baita ere beste burrukak. Ezin dugu ukatu baita ere momentu horretan egontzela hizkuntza zapalketa bat, adibidez, erlijiosoa baita ere, edo emakumeena, ez? Baita ere emakumeek pairatu zuten eta oso gogorki gainera konkista. Jakin badakigu sorginkeriaren burruka edo sorgiaren aurkako burrukaren atzean bazegoela baita ere burruka izkutu bat, adibidez, hori ez, enpoderatuak eta ziren emakume horien kontra jotzeko. Beraz, nik uste dut, historiak erakusten digu oraina ulertzen, eta baita ere erakusten du noruntz jo behar dugu, ez? Azken finean lehen esaten izuna, oraina geroko historia besterik ez da, eta hori eraikitzen ari gara orain, ez? Egun ezagun. Gehituko nuke Euskal Abertzaletasunaz beste guztiez bezala egin daitezkeela irakurketa asko ez, baina guk egin behar dugula irakurketa bat harrotasunezkoa. Euskal Abertzaletasuna izan delako beste batzuk ez bezala aurrera begira edo mugimenduan egoteko, mugimenduan aritzeko gaitasuna izan duen abertzaletasun bat, oso oinarrian izan duelako lurrarekiko zaintza eta harremana, ez? Intuizio berdinzale bat, komunitatearekiko lotura, borroka grin hori, nik uste hori oso lotuta doala Euskal Abertzaletasunarekin, eta egin zuzen horregatik badela sentimendu bat, badela identitate bat, aukera ematen diguna oraindik gehiago berritzeko eta oraindik gehiago eguneratzeko, eta hortan dago erronka, nondik berritu, nondik jaso, iturri berri horiek ere errespetatu eta erdigunean jartzen jakitea. Eta hori da, azken finean, Euskal Herriak, ez gure herriak, munduari momentu honetan helarazten dion mezua, ez? Biziri gaude, hemen gaude, argi dagoena da estadu handien Europak porrot egin duela, merkatarien Europak porrot egin duela, eta horren azpian badago beste sustrato bat dela herrien, ez? Europa, eta horretan guk zerezana, noski, badugu, egunero, baina aberri egunaren egunean are gehiago. Eta horregatik joango gera berri egunera, ez? Horregatik deia egitea Iruñara bertaratzeko, eta pixkat kolektibidade horren ospakizun bat izan dadin Iruña. Antxe, ikusiko gara, pixka bat, hori ez, arro, gure iraganarekiko, baina baita ere, gerora begira hori baita, azken finean Euskal Herria ez, historia eta baita ere geroa.